Bai, Joseba, unon, Mikel Asuragarrena naiz, eta hementxe gare, Gipuzkoko Bihotzen, Goierriko herri txiki baten, Gabirin, eta gure herriko ostatu jakutsiko dizugu gaur. Eka, guazen. Ni Gabirin jaiotakoa naiz, eta orain dela 7-8 urte, Zumarragara joan bizitzea, beste lagun pare batekin, eta han ezagutu non Eider. Beha orduan taberna bat entzebilen kamarera eta sukaldari eta, danetik pixkat, eta nik tailer baten egin lan ezagutu ginen, eta, elkarrekin erlazio bat hasi gendun. Eta biok genduken ideia urte sabatiko bat hartzeko eta porai bideiatzea juteko, baina orduan Eiderren nagusik eskaini zion taberna berak eramatea, bera izatea tabernako nagusi, eta hola esan gaina honin duen pixka bat, ni oso taberna zala izan naiz beti, eta jatea eta sukaldeare asko guztua izan zait, beti danik. Eta hola esan gaina honin duen, eta tabernatxo baten hasi ginen, eta lortu zen Gabiriko ostatuko aukera hau, eta aprobetxo ginen duen. Gaur egunen, gabiltze eskolako umen komedorea, gure ardura da, eta bestela azten zehar, hori eguneko menu ematen dugu, eta gero ia asteburua behi da, raziok, bokadillok, plater kombinatuk, baita ematen dugu asteburuko menue, bakarra da, herrigunen, eta orduan funtzioa bete behar doa, pixkat taberna, jatetxe, gazte egoteko lekuez, zarrak juntatzekoa, ekintza kulturalak antolatzekoa, ondo, nahiko ondo egalanen. Kaixo, ni Eider naiz, Gabiriko ostatuko sukaldaria, eta gaur prestau behar dizuet, bexamel eta buztanaz betetako kalabazinak. Behar ditugun osagaiak, lehenengo bexamela egiteko irina, mantekila eta baratzurie eta esnea. Eta gero aparte, kalabazina, isatxa eta piper gorri batzu jarriko ditugula gero plateran politxago itxeko. Lehenengo botako dut mantekila eta bain baratzuria botako diogu. Eta puntun daukegunen irina jungo geha botatzen. Irina botako diogu pasta bat inarte. Esnea botako diogu, poliki-poliki. Bueltak emango ditugu, eta daukegunen bexamelaren puntua, nik pixkat gatza botatzen diot. Hori da, ja, al gusto, bale? Orain, buztana desmigatzen hasiko geha, kontu zibiliko geha eta kenduko diogu ezur guztik. Esan behar dut, guk saiatzen gehala erosten gauzak, hemengok. Adibidez, fruta eta hola gure baratzatik iten dugu, eta azkenen hemen aukera eharra daukegu hemen bizitan jendekin hori egiteko. Bale, desmigau dugu isatxa, eta botako diot bexamela gainen. Eta danan astuko dugu. Bueno, azkeneko pausoa egiteko, kalabazina moztu dugu fin eta tiretan. Lehen prestauta genukagun bexamel eta buztanan masa oztu inda, orduan errezago daukegu lana ikeko. Beteko dugu. Bueno, baina bukatzeko bakarrik gehatzen zaiguna da, irinetatik pasa, arrautzetatik eta frijitzea. Kalabazina bukatzeko, baztarrikako gazta jarriko diegu goien. Bueno, hau da plateran emaitza, espero dut gustatzea. Gustatzen baldin bat zaizue, Gabiriko ostatun gare eta inbitauta zare. Arginano, behazak ze plater goxoa eta dotore india unitzako, tegi falta pena, baina nik bakarri jamarko diat. Pero arte... Bueno, agur. Mikel.